Kaixo, bideo honetan deribatuen erabilera interesgarri bat landuko dugu, L'Hopitalaren erregela. Hau erabiltzen da limiteak ebazteko indeterminazioak irtetzen direnean. Lau kasu ikusiko ditugu, infinitu zati infinitu, 0 zati 0, bat ber infinitu eta 0 bider infinitu. Hori bai, bakoitza egiteko, guztiak egiteko zatiketak izan behar ditugu. Bi funtzioen zatiketa izan behar dugu. Izan dezakegu limitea isa 0 danean, edo edozein puntutara, a puntura, infinitura, funtzio bat, beste funtzio bat. Lehenengo beti bezala limitean ordezkatuko dugu funtzioetan balioa, eta 0 zati 0, edo infinitu zati infinitu irtetzen baldin bazaigu, L'Hopital erabiliko dugu. Eta L'Hopital oso erraza da, egin behar dena da limitea isa geneukenan puntuara, edo infinitura, eta egin behar dena da goiko funtzioaren derivatua eta beko funtzioaren derivatua, baina bakoitza bere aldetik. Ez zatiketaren formularekin, baizik eta f isa bere derivatua f lehena isarena. Eta zati geren derivatua, g lehena. Beraien barnean f isa adibidez biderketa bat baldin bada, hor bai egin beharko dugula lehenengoa biderkaduraren formula. Eta zatiketa bat baldin bada ere formula, baina ez bien arteko zatiketa. Goazen lehenengo adibidearekin. Lehenengo kasu hau 0 zati 0 ematen duenean egingo dugu. Baina guk hori oraindik ez dakigu. Daukagu hemen limitea isa 0 doanean, sinu isa, bider bat gehi kosinu isa, zati isa, bider kosinu isa. Gogoratu trigonometria pixkan. Sinu 0 da 0. Eta kosinu 0 da bat. Orduan, hau kontutan izan da, lehenengo gauza esan duguna da ordezkatzea balioak. Hau da, egin beharko duguna da. Hau izango da berdin. Isaren ordez 0 ipini. Sinu 0, bider bat gehi kosinu 0, zati 0 bider kosinu 0. Eta orain egingo duguna da balio hauek erabili. Sinu 0, 0, bider bat gehi kosinu 0, bat. Zati 0, bider kosinu 0, bat. Bi bider 0, 0, zati 0. 0 zati 0 irten zaigunez, L'Hopital erabili dezakegu. L'Hopital egingo dugu. Orduan, esan dugu egin behar dugula. Limitea daukagun bezala, isa 0 doanean, goikoaren derivatua, eta hemen goian, biderketa bat daukagu. Daukagu sinu isa, bider bat gehi kosinu isa. Orduan, hor bai egin behar dugu, biderkaduraren formula. Hau da, lehenengoa derivatuta bider bigarrena dagoen bezala, gehi lehenengoa dagoen bezala, bider bigarrenaren derivatua. Hau da, sinuren derivatua, kosinu isa, bider bigarrena dagoen bezala. Gehi lehenengoa dagoen bezala, sinu isa, bider bigarrenaren derivatua. Baten derivatua 0, kosinuren derivatua minusinu. Bider minusinu isa. Guztia, zati, eta orain egin behar dugu bekoa, ere biderkadura denez, biderkaduraren formula. Hau da, lehenengo derivatuta, bider bigarrena dagoen bezala. Gehi lehenengoa dagoen bezala, bider bigarrenaren derivatua, eta kosinuren derivatua minusinu. Orain, ordezkatuko dugu limitea nola den, ordezkatuko dugu 0 gorengatik. Hau da, geratzen zaigu kosinu 0, bider bat gehi kosinu 0, gehi sinu 0, bider minusinu 0, guztia zati, bat bider kosinu 0, gehi 0 bider minusinu 0. Eta hemen erabiliko ditugu berriro balio hauek. Kosinu 0, bat, bider, bat, gehi kosinu 0, bat. Gehi sinu 0, 0, sinu 0, 0. Zati guztia, bat, bider, kosinu 0, bat, gehi 0, bider, sinu 0, 0. Hau da, ematen digu. Bat gehi bat, bi, bider bat, bi.
gehi 0, zati bat bider bat, bat. Ba, bi zati bat, bi. Eta hemen ja, kendu dugu indeterminazioa, eta hau geratu zaigu. Gure limitea izango da, bi. Bai? Goazen horrengo adibidearekin. Daukagu, limitea isa pi birenera doanean, tangente izaken 8, zati sekante isa gehi 10. Bueno, hemen trigonometria pizkat ere gogoratu behar dugu, gogoratu tangente pi biren da 80 gradu bezala. Vale? Izango da tangente 80 bezala. 80. Eta tangente 80 da sinusatiko sinu, da bat zati 0, da infinitu. Vale? Beste alde batetik, sekante isa da bat zati kosinu. Vale? Eta, bueno, gogoratu ere, kosinu pi biren, kosinu 80 dela 0. Bueno, horrekin, orain joango gara limitea eginez, poliki, tangente pi biren, ken 8, zati sekante pi biren, gehi 10. Tangente pi biren, infinitu, ken 8, infinitu. Sekante da bat zati kosinu pi biren baldin bada, sekante pi biren geratzen zaigu bat zati 0. Eta bat zati 0 da infinitu. Infinitu gehi 10, infinitu ere. Beraz hemen ere daukagu bigarren mota, eta L'Hopital egin dezakegu. Orduan, L'Hopital egiteko, berriro egingo dugu bakoitzaren deribatua. Limitea isa pi birenera doanean. Tangente isaren deribatua. Tangentek bi deribatu mota ditu. Bat da bat gehi tangente berbi, eta beste da bat zati kosinu berbi. Bat gehi tangente berbi erabiltzen baldin badugu, ez dugu zer aurreratzen, berriro gertatuko zaigulako infinito eta infinito emango digula. Beraz, bestearekin probatuko dugu. Hau da, ipiniko dugu bat zati kosinu berbi. Isa. Tangentaren deribatua. Ken 8 dela 0, zati, eta orain, sekante isa. Sekanteren deribatua, orain bai, sekante da bat zati kosinu. Orduan, hor bai egin behar dugula zatiketa izan balitz, zatiketaren formularekin behan dagoelako. Egingo dugu, goikoa deribatuta, vale? Bat zati kosinurekin ari naiz, Goikoa deribatuta, 0. Biderbekoa dagoen bezala. Ken goikoa dagoen bezala, biderbekoaren deribatua, da bider kosinuren deribatua, dela minusinu. Guztia, zati, bekoa berbi. Hau da, zati, kosinu, berbi. Bai? Hemen kontuz, eskailera korrela daudelako. Bueno, hau kenduko dut. Bale, hemen zatiketa hau horrela geratu zaigu. Eta orduan, hemen egingo duguna da. Goikoa bekoarekin, goian eta erdikoak behan. Bale, zatiketaren formula, behin edo behin irten zaiguna. Hau da, hau izango da. Berdin. Limitea isa pi birenera doanean, bat bider kosinu berbi, goian, kosinu berbi. Zati. Zati. 0 bider kosinu, kendu egingo dugu. 0 bider zerbait, 0. Eta hemen, minus bider minus, plus geratzen zaigu. Sinuek isa. Orduan, kosinu berbi hemen egingo dugu hau ebiak, hau bidera hau da kosinu berbi. Bider minus plus bider sinu isa hemen behan. Bai? Eta orain, biderketa daukagunez, eta gauza bera goian eta behan, simplifikatu aldira. Hau ebiak joango zaizkigu. Eta geratzen zaigu hemen bat bezala. Eta orain ja ordezkatuko dugu, pi birenengatik. Hau da, izango da, bat, zati, sinu, pi biren. Hau da, bat, zati, sinu, pi biren, esan dugu, pi biren da 80, sinu 80 da, bat. Beraz, bat zati bat, bat. Eta hemen ere, ja badaukagu gure limitea ebaztuta. Bai?
zati infinitotik irten gera, eta baten amaitu dugu. Goazen hurrengo adibidearekin. Adibide hau pixka desberdina da. Lehenengo gauza, beti bezala, ordezkatuko dugu. Geratzen zaigu. 0 bider ln 0-rena. ln0 da infinitu. Ln bat da 0 eta ln0 da infinitu. Beraz, geratu zaigu 0 bider infinitu. Eta hau ez da zatiketa bat, orduan nola irten hemendik esan dugu l'hopital egiteko zatiketa izan behar zela. Egingo duguna da zatiketa bihurtu. Orduan, egingo dugu bi hauetako bat, jaitsiko dugu zatiketa bezala beherantz. Baina ez da jaitsiko pisu bat bakarrik, bi jaitsiko da. Zein jaitsiko dugu hobeto isa, simpleagoa delako. Orduan, ikusi, geratuko zaigu ln isa goian, eta isa, ez da hemen joango, hemendik ezin dugu ona joan. Joango da bat zati isa bezala. Hemen daudenak, hemen baldin badago norbait, ona ezin da jaitsi behar da bi pisu, bera. Eta orain bai, zatiketa daukagu, berriro ordezkatzen baldin badugu, logaritmo 0, infinitu, bat zati 0. Orduan, infinitu zati, bat zati 0, esan dugu dela infinitu. Eta orain bai, badaukagu berriro infinitu zati infinitu, l'hopital egin dezakegu. L'hopital egiteko deribatu egin behar dugu, orain ja funtzio hau, hemen daukagun funtzio hau. Goikoa da bakarrik ln. Orduan, gogoratu ln isaren deribatua dela bat zati isa. Zati, eta bekoa hau da zatiketa bat. Egin behar dugu goikoa deribatuta, bider bekoa dagoen bezala, ken, goikoa dagoen bezala, bider begarren deribatua, zati bekoa berri. Goikoa deribatuta, 0, bider isa, ken, goikoa dagoen bezala, bider bekoaren deribatua, zati bekoa berri. Zati isa berri. Berriro geratu zaizkigu hemen eskailerak. Egingo dugu limitea isa 0-ra doanean, eskinak goian, bat bider izakarratu, zati, eta hemen geratzen zaigu. 0 bider isa, badoa. Minus bat bider bat, minus bat. Bider isa, minus isa. Eta orain, 0 ordezkatzen dugu. Geratzen zaigu 0 zati 0. Hemen bi aukera ditugu. Berriro l'hopital egin, edo konturatzen baldin bazarete, hau simplifikatu alda. Ez baduzu ikusten, berriro l'hopital egin eta irtengo zaizue hurrengo pausoan. Baina, izakarratu zati minus isa, isa bat joaten da, eta geratzen zaigu limitea isa 0-ra doanean, idatziko dut berriro, geratzen zaigu limite isa 0-ra doanean, isa zati minus batena. Hau da, 0 zati minus bat, 0. Eta hemen ja amaitu dugu, hau ere, arazo handirik gabe. Hau da, lehenengo gauza egin behar dena da, ikusi dugun bezala, zatiketa moduan ipini, eta gero ja deribatuak egin. Bai? Eta geratzen zaigu ja azken kasua. Hau luzeena da. Berriro gogoratu sinu 0 dela 0 eta kosinu 0 dela bat. Orduan lehenengo gauza ordezkatzen ditugu kosinu 0. Bat, gehi, sinu 0, 0, ber, bat zati 0. Hau da, bat gehi 0 bat eta bat zati 0 infinitu. Eta hau gertatzen denean, beti egin behar dena da honako hau. Daukagun limite honi deituko diogu A berdin limite hau. Eta hartuko ditugu logaritmoak bi aldeetan. Beraz, geratuko zaigu. ln arena berdin. ln eta beste guztia dagoen bezala. Bakarrik ari gara bi aldeetan gauza berdina egiten. Limitea isa 0-ra doanean, kosinu isa, gehi sinu isa, ber bat zati isa. Orain egin behar duguna da logaritmo hau, logaritmoaren limitea eta limitearen logaritmoa berdina dira. Hau barrura sartu. Hau da, geratuko zaigu limitea isa 0-ra doanean,
ln guztiarena. Kosinu isa, gehi sinu isa, ber bat zati isa. Orain, logaritmoen propietateak eta ez derivatu horrenik, logaritmoen propietateak, beraietako bat da, hemen berreketa bat daukagunean biderkatzen ipintzen dela aurrean. Gogoratzen baldin baduzue, zen, baldin badaukagu ln a ber b, hau gesten da bera, geratzen da b, ln a. Hori da egingo duguna, bat zati isa hori aurrera, baina limitaren ondoren. Hau da, geratuko zaigu, limitea isa 0ra doanean, bat zati isa, bider ln, kosinu isa, gehi sinu isa. Eta orain, hemen daukagu zatiketa bat, eta hau da zati bat edukiko bagenu bezala. Beraz, goikoarekin biderkatuta eta honekin geratuko zaigu limitea isa 0ra doanean, bat bider ln, ln kosinu isa, gehi sinu isa. Eta b-an isa bider bat, hemen bat balditz bezala dagoelako. Beraz, isa bider bat, isa. Eta orain konturatzen baldin bazarete, ja lortu dugu zatiketa izatea. Orduan, orain, ordezkatzen baldin badugu ja, limite egiten badugu, geratzen zaigu ln, kosinu 0, gehi sinu 0, zati, isa dela 0. Hau da, kosinu 0 da bat, hau da 0, geratzen zaigu ln bat, zati 0. Eta ln bat da 0. 0, zati 0. Baina, iritsi gara L'Hopitalera. Orduan, gure zatiketa dago hemen. Gure funtzioa dago, bi funtzioak daude hemen. Hemen da L'Hopital egin behar duguna. Hortik hasiko gara. Beraz, egin behar dugu limitea isa infinitora doanean, goiko derivatua da ln funtzio batena. Lnren derivatua zen b-an funtzioa, barruko funtzioa, eta goian barrukoaren derivatua. Hau da. Ipiniko dut, lehenengo. Lehenengo ipiniko dut zatiketa hau. Eta hemen beste zatiketa bat. Egingo dugulako hemen goian logaritmoaren derivatua. B-an funtzioa, kosinu isa, gehi sinu isa. Eta goian honen derivatua. Kosinuren derivatua minusin isa, eta sinurena kosinu isa. Honekin derivatu dugu logaritmoa. Eta orain zati, isaren derivatua bakarrik, g' lehena. Eta isaren derivatua da bat. Zati bat hau egitea edo ez egitea berdin zaigu, orduan ahaztu dezakegu. Eta orain limitea egiten dugu, hau da ordezkatzen dugu sinu 0, gehi kosinu 0, zati, kosinu 0, gehi sinu 0, gero, zati bat, hori, ez dut egingo, sinu 0 da 0, kosinu da bat, kosinu bat, gehi 0. Hau da, bat zati bat ematen digu. Eta edukiko genuke limitea, baina kontuz. Ez daukagu gure limitea. Guk nahi genuen limitea zen logaritmo gabe. Zen goiko hau. A berdin, eta guk egin duguna orain, izan da LNA berdin bat. Kontuz honekin ez ahaztu orain amaitu behar dugula, geratu zaigu LNA berdin bat. Eta nik nahi dudana da A, ez LNA. Orduan, hemendik irtetzeko era asko daude ikusteko, baina LNAren aurkakoa funtzio bezala da E zenbakia. Orduan, erroak ditugunean askotan egiten dugu erroak kentzeko berbi, bi aldetan. Hemen egingo duguna da E hartu bi aldetan. Hau da, E hemendik eta E hemendik. E ber LNA hau simplifikatu bezala egiten da, eta A bakarri geratzen da, orduan geratzen da A berdin E ber bat, E ber bat da E. Eta orain bai edukiko dugula gure limitea kalkulatuta. Kontuz. Ez ahaztu amaitu
txat ematen duzuetenan, ez dagoela amaituta. Ber eman diguna ipini behar dugula. Beti horrela izango da. Hemen bi irtetzen bali mazaigu, ber bi. Bat irtetzen bada, ber bat. Vale? Horrela guztiekin. Baina ez ahaztu. Bueno, eta azken adibide honekin ja ikusi ditugu lau limite eta lau indeterminazio garrantzitsuena. Espero beti bezala lagungarri izatea. Eta badakizue, asko ikasi. Agur!